EH Bildu gainera errealitate bihurtuko ditu feminismoa, langileen defentsa, ekologismoa eta independentismoa. Horregatik, igande honetan, irailaren 25ean, jendeak bi aukera izango ditu. Mugimendua, ilusioa, ambizioa, etorkizuna alde batetik, hau da, EH Bildu, eta bestetik, impas egoera, bizikleta estatikoa, hau da, EAJ eta PSE. Beraz, hemen Barakaldon, Ezkerraldean, herri honek aurrera egin dezan, EH Bildurentzat eskatzen dizuet botoa. Botoa eman EH Bilduri, eta zuek ere botoa eman, botoa eskatu EH Bildurentzat. Igande honetan, herri ikuspegiak irabazi behar duelako eta irabaziko duelako. Aurrera egiteko akordio zabalak behar ditugu. Europako herrialde aurreratuen pare jartzeko, eta hori da EH Bildu. Ez gara bera, Madrilera, begira egongo, hango murrizketa eta inposizioi lotuta. Hori, EAJ-ak eta APS-ek ordezkatzen dute hauteskunde hauetan. EH Bildu gora begira dago, hanka lurrean, baina egaz egiteko programa, jendea eta ilusioa daukalako.